Oporrak amaitu zaizkigu, baina de bagoienean ez da festa eta parrandarik amaitu. Leintz Gatzagarrak jaiak ospatzeko prest daude eta baita gu beraiekin datozen minutuetan herriko jai nagusiak ospatzen ibiltzeko. Asteko bomba japoniarretan eta jolasetan murgilduko gara. Juanito, hasi dira jaiak, alkatezaren aldetik lan pixkatxo bat egitea tokatuko zaizu jaiotan, baina gozatzeko aukera ere izango duzu, ez da? Bai, gozatzen da, gue, arazu izaten da, gero goizien, ordu txikixetan etxera junde... Bixamona. Ostera goiz etorri bier. Ba, hemen herri txikixetan goizeko garbiketak eta horri denak gukitzen da. Eta, klaro, goizeko... Bueno, que auzolanean, ero, bueno, parte hartzaileak direla bertako jaiak, ez da? Dara, bolontrez itxen da, honek eusok. Udaletxeko eta gero bertan bolongi daukenak eta bai inizete gara. Eta goxin zotzi behatzietako ia garbitu dauki bida. Bueno ba, animo, hiru egunotako biharamunarekin eta gozatu Leintz Gatzagako andera maixetan. Mil esker. Eskerrik asko. Bandera eta oiu bat kanpora errepidean gaur berriz abesti berri bat idazekotan aztuko ez dugun ura. Leintz Gatzagako kaleak bero-bero daude eta oraingo honetan zirkoa ere bertara iritsi da. Zirko soroa herritarren gozamenerako kaleak bero-bero, giroa ere bero-bero, goazen gu ere zirko barrura. Zirkoa etorri da gaurkoan jaietara? Ba, payasoena. Payasoena, pixka bat horrela soroa izan da. Bastante. Bai, ez da, zer ikusi duzu ezuek hemen kalean egonden ikuskizun honetan? Ba, gauza asko. Gauza asko. Hemen dauzkagu, ez da ikusi dituzue, bueno, horrela pesak egiten dituena, malabarak egiten dituena, trompeta jotzailea ere bai. Zer moduz moldatu dira bertan zirkoko protagonistak? Ba, bueno. Erdizburdi, bai. Ez dute gehiegi entxegatu orduan. Ez. Laukote, hementxe, aulkian jarrita zaudete, zirkoan barrena ibili zaretelako Leintz Gatzagan, ez da? Bai. Bueno, nolako bidaia ero, nolako zirkoa etorri da gaurkoan jaietara? Ba, payasoena. Payasoena, pixka bat horrela soroa izan da. Bastante. Bai, ez da, zer ikusi duzu ezuek hemen kalean egonden ikuskizun honetan? Ba, gauza asko. Gauza asko. Hemen dauzkagu, ez da ikusi dituzue, bueno, horrela pesak egiten dituena, malabarak egiten dituena, trompeta jotzailea ere bai. Zer moduz moldatu dira bertan zirkoko protagonistak? Ba, bueno. Erdizburdi. Bai. Ez dute gehiegi entxegatu orduan. Ez. Boskote, hementxe zirku erdi-erdian gaude, estena tokian zuek ere gaurkoan Leintz Gatzagako jaietan zirkuko partaide izan zarete? Bai. Bai. Orduan, hemen egin duzu zuek ikuskizuna, ikusteaz eta gozatzeaz gainez, da? Bai. Zer moduz pasatu duzue fulanito eta menganito zirkuko artista zoro xelebre hauekin? Ondo. Ondo, gustora zer izan da gehien gustatu zaizuena?
Eskailerana. Eskileretatik gora teigo dielako eta eskileretatik lurrera erori ere bai. Bai. Salto egin du ero erori egin da. Salto. Salto egin du. Hementxe gaude, eszenatoki erdi-erdian eta zu gainera ikusi zaitut hortxe pelota pila batekin prest zaudela zu ere malabaretan aditua zarelako, ezta? Bai. Erronka bat botako dizut. 20 pelota dauzkazu zuk hemen. 20 pelotekin malabarak egiteko gai izango zinake? Bai. Seguru apostua egin. Zuek uste duzue baiet? Bai. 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 Denak baiezko apustua. Ia ba 20 pelota hauekin malabarak egiteko gaizaren. Aurrera. Baina trampa pixkatxo bat izan da hori. Nik uste dut denak bata besteekin pegatuta ekarri dituzu. Zuek ere horrelaxe soro soro zirkoan barrena. Eskerrik asko eta segi. Ondo pasatzen. Hola. Bueno, fulanito, zirko soro bat ekarri duzu, Leintzgatzako jaietan, herritar guztiak zirkoan murgildu eta zoratzeko. Bai, bai, ikaragarria izan da, azkenean lortu dugu, egin dugu, eta hemen Leintzgatzagan primera neundu gara, bai, ezta? Orain gaztetxoak, zuri ura botatzen zuek ere pixkatxo bat zirikatu dituzuelako. Hori da, pixka bat, bakarri pixka bat, baina nik uste du primera neundu garela, eta ikaragarria izan da, benetan. Menganito, zer moduz pasatu duzuzuk? Osongi, primeran, primeran. Bueno, fulanito eta menganito, zuek zirkoa gidatu duzue, zirkoan barrena ibilaldi bat egin duzue bidaia bat, eta hainbat geldiune gonbidatu bereziekin gainera, ezta? Bueno, denetarik, izan da Giartxua, adibidez, Herkulon, bueno, denetarik, zegeiago, akrobatak, bueno, malabarista, denetarik, bai. Venga, nito, nekatuta bukatu duzu, ala? Asko, gainera. Gatzagarrauek lan asko eman dizu eta gaurkoan zirkoan. Bai. Lotan dago, Lotan dago, deskantxu hartzen, ez da? Orain bazoazte eta ibilbidean barrena. Bueno, abikote, eskerrik asko, humorez bero-bero jartzearen Gatzagako kaleak eta segi zirkoan barrena, ba, herritarren zorokeria guzti horiek kanpora ateratzen da ondo pasatzen, eskerrik asko. Zuei, bale? Urrengor arte. Bueno. Agur! Musikaz blai ere bete dira Leintzgatzagako bazter guztiak. Aurten ere, kantu potea egin dute. Hementxe, liburuzka eskuan daukazuela, Leintzgatzagako jaiak ospatzen ari zarete, giro paregabea kalean, kantuan, ez da? Bai, kantuan, noski. Hau da, gure bizi guztien ikasi izan duguna, komunikatzen kantuan, alegratzen kantuan, batzuetan ilektak eta egoten badioi bai kantuan, eta betik kantuan zabaldu. Zein kantu klase zabiltzate gaurkoan abesten? Denak euskal kantuak dira, tradizionalak, modernoagoak? Danak euskal kantuak, tradizionalak, modernua goetara nien naz, hainbeste iristen naz, hainegetan, baina, bueno, aldi ezenak, bai, erderazko batzupe bai egiten izan ditugu, ze badakizu euskaldunak asko maite ditugula, ba, mexikarrak, eta horrik ez, azkenien guretako, ba, guretako modukuek edo hartu izan ditugu abesti tipo horrik. Komunikazioen oso ona dielako, irautza bat irabazizdutelako, eta hori espero dugu guretako ere izango dela. Musika eta kantuz bazter guztiak betetzen hemen Gatzagan, giro ona zemoduz dizkoaz, jaiak? Oso ondo,
Eren egun hasi ginean pintxo boteiekin, pintxue bukatu ziren eta pote-poteak egin dituen. Bueno, ba, kargaute. Gero, atzoko aia pasauta gero, ba, bolatu gizien ibili ginen, eta bolatu gizien, ba, hortxe, suerte pixka bat egin nuen, atxabaltara joan zan lehenengo saria, bigarrena niria izen zan. Bueno, ba, zorionak orduan. Eskerrik asko. Eta kantuan, ospatuko dugu orain, hemen atzean dauzkazu zure lagunak eta herritarrak kantuan, segi zeu ere, ahotsa ongi berotu eta kantuan ondo pasatzera. Etorri zuipe. Bagoaz geu ere, eskerrik asko. Bueno, hasieran oso ondo giro onoa ikusten da kalien, ez? Eta gu pozik eta nik uste dut ikusten duzu hemen. Eguraldia lagun, liburuzkatxo bat ere, banatu dituzue, denak euskal kantuak, zerrenda luzea prestatu. Bai, onda berrogeita mar bat abestiro daukagu, eta... Eta den denak dakizkizue. Den denak, ja, saldute, o, ja, ez dakagu besteik, beste diseinu bat egotabiko laizter. Hemen denon artean erabakitzen duzu ezein kantua bestu edo nola izaten da? Bueno, normalien, ba, danon artean badaketzu horrei, gauzo, danon artean ezileke, baina batek esan da, ba, hause eta hause, danok hau zutute. Makinatxo bate kantua bestu dituzu ez dakit, egun da berrogeita marro horien artean, ba, gustokorik badaukazun zu korrela? Ba, normalien batzu bai, egoten die, ba, egun da berrogeita marretik abestuko dituzu, ba, egunero, eta beste berrogeita marra, ba, gero batzu dauz, ba, nahiko zailak, denek ez dakite ez. Hortarako asko ensaio bida. Abeslari onak daude hemen Leintz Gatzagan. Ba, nik uste dugu baietz, eh? Bai, nik uste dugu baietz, bai. Ongi prestatuta etorri da, entrenatuta, ahotsa behintzat ongi prestatuta. Bueno, ba, gitzu. Lau txikitu hartu ondoren. Dena ondo. Bueno, ba, eskerrik asko, eta segi irribarri horrekin kantu potean kantuz girotzen Leintz Gatzagako aleak. Eskerrik asko. Venga, zuei. Bueno, Rosa, hemen txe, kantuan harrapatu zaitugu zuri ere bai, Leintz Gatzagako baster guztiak musika zabiltzatelako betetzen kantu potean, ezta? Bai, oso gustora gainera, oso giro ona. Jende ondo, oso ondo. Batzuk hortxe liburuzka daukate, zu kantu guztiak buruz dakizkizu, bueno, batzuk bai. Dandanak ez, batzuk bai. Asko bai, ja edadea daukeu dana jakitxeko ia, baino ia danak. Bai. Eta guzti horietatik makinatxo bat kantu daude horta artean, bai. Abesten zabiltzatena gustoko horik ero badaukazu. Bai, asko. Zein izango zenuke horrela bat? Eperra. Zaila, eperrak, ez da? Zaila, baina oso ederra. Guri zatitxo bat abestuko zeniguke? Ez. Lagunt artean, baina bai, segiko duzu bai. Kalea girotzen, ez da? Eskerrik asko eta ondo pasan. Vale, mila esker. Sofan ero aulkian eserita zaudetela, ba altxa berehala, ba goaz eta puzgarrietara ia nork egiten duen salto handiena ikustera. Hementxe, irribarretxu lagun artean, primera eraizarelako, puzgarrietan eta jolasetan pasatzen ez da? Bai, oso. Bueno, zen moduz ari zara pasatzen hemen arratsaldea? Oso, ondo. Ondo. Zenbat puzgarri daude? Hiru. Hiru puzgarri. Hiruretan ibili zara? Ez, hemen bakarrik. Hemen atzeko honetan bakarrik. Hau delako gehien gustatzen zaizuna agia? Bai. Zergatik da hau gehien gustatzen zaizun puzgarria? Bai, jo zelako salto alturatik, eta nire altura guzti abitxar jaderako. Orduan zuri altura guztatzea izkizu, hemen dagoena baino altuagotik zuk izango zinake salto egiteko? Ez. Neurri hau perfektua da, ezta? Bai. Batzuk ikusi dugu salto egiteaz gain horrelako txiribuelta bat ere egiten dutela. Zuk egin duzu txiribuelta hori ere bai? Ez. Zuk salto egin. Horrela eskua jarri eta zer pentsatzen duzu, bat bita iru eta ra, salto egin. Bat dala. Iztina badela, eta salto egiterakoan lurreratzean urik badago? Ez. Ez ez da? Bueno, ba, eskerrik asko, eta ondo pasa? Bai, agur! Cuadrilla, nortzu zara?
zarete zuek? Irati, Jare, Izan, Ekine, Aratz. Bueno, hemen zaudete, bat, bi, iru, lau, eta bos, boskote ederra, zuez zarete boskote magnifikoa Leintzgatzagako jaietan. Bai. Honenak zarete zuek, ezta? Bai. Hortxe, irribarretxu ikuste zaituzte guzerari zarete, trikimailuren bat edo pentsatzen hemen jolasten zabiltzatenean edo? Ez. Non zabiltzate jolasten, kontatu guri? Ba, ez, altura batetik salto egin eta gero jaitsi eta jazta. Jolasteko zer dago baina hemen, Leintzgatzagan? Koltxonetak. Koltxonetak, puzgarria daudelako, ezta? Bai. Zuek puztu dituzue gaurkoan bazkaldutakoan indarrak hartuta, horrela egin da? Bai. Zuek puztu dituzue guztiak, eta ez zarete mareatuta lurrera erori? Ez. Ez, ez da? Bueno, hemen atzeko honetan ibili zarete, baina zein da zuen gehien gustatzen zaizuena? Hauze. Duda gabe gainera, guzti arrakasta handiena daukan puzgarria hemen atzeko hau, ez da? Bai. Salto egiterakoan zer pentsatzen duzue zuek? Ezer. Ezer. Ez duzu horrelako gerra oiurik egiten gora andramaixak edo? Ez. Oraingoan egiterakoan egingo duzu, eh? Ez. Ez. Bueno, ba, ondo ondo pasa eta disfrutatu Leintzgatzagako jaietan. Bai. Hementxe zabiltzate, puzgarrietan egin dugu zuekin topo jolasteko gogotxu etorri garelako. Utziko diguzuek guri zuekin jolaste? Bai. Aber, eta zer egin behar dugu adibidez nik, zer egin beharko nuke zuekin hemen puzgarrietan jolasteko? Ba, intxabilietan sartu. Intxabilietan sartu. Zapatilak endu eta saltoka ibil. Bai. Zein da truko honena munduko saltorik handiena egiteko? Karreri hartu. Salto eta bota. Salto eta bota egiten duzu, ezta? Bai. Orduan, karrerila, hemendik hartzen duzu karrerila beste puntaraino eta marka batetik aurrera salto egiten duzu. Bai. Ze iruditzen zaizue lehiaketa bat egiten badugu? Bale. Ondo, ausartzen zarete? Bai. Hemendik izaten baldin badizu eta atzean jartzeko eta marra ondakoen lekura arte korrikatorri eta salto egiteko ikusiko dugu ja nork egiten duen salto handiena? Bai. Apustua, nork egingo du? Nik. Seguru? Ez dakit. Aber, noren aldeko apustu egin beharko nuke nik? Ez dakit. Ez dakizue, horrela, esan zenbaki bat. Batetik amarrera. Bost. Bat, bi, iru, lau eta bost. Zure aldeko apustua. Ia zuk egiten duzun, salto handiena, eh? Jarri hemen lerroan. Zapatila jantziko dituzue? Ez, ez, ez. Horrela ingo duzue, bat kontuz, eh? Nik esango dut, bat, bi eta iru. Entzun, baina egingo dugu deno batera. Deno batera, torri, torri. Deno batera, torri. Jarri lerroan, nik esango dut, bat bita iru eta hor, marra dagoen lekuan egin salto, bale? Presa odete, eh? Bat, bi eta iru. Iritsi zaie Gatzagarrei leian aritzeko ordua, pikeak, jokuak izango dituzte orain bertan plazan, trikimailu guztiak prestatu dituzte, baina nor izango da aurtengoan garailea, berehala ikusiko dugu. Ez daukazu ezten, misto kaja bat eskutan, ez daukazu ezten, guretzako berezia zara, ez daukazu ezten, naufrago izateko bida liburon bat. Ederetan eder, niretzako berezia zara, niretzako berezia zara, niretzako berezia zara. Ez daukazu ezer, gauzak argi dituen, horan pilatu duen, zalantza bidea. Dote, hemen txek, herritarren arteko jolasak egin dizue Gatzagako jaietan, eta nor baino nor, hobe aritu zarete, zuek zer moduz? Ezakit, oso gustora. Ondo pasatu behintzat egin duzu ez, da? Dudek gabe, oso ondo, da urtero pasatzen da hau egiten da joku hau, eta nik uste oso ondo dagoela. Behitu da merkiena, eta oso ondo pasatzen dugu. Barre batzu bota, eta erto. Nolako lehiakideak aurkariak izan dituzue, onak?
Bueno, nik uste ondo lege honin jokatu dugula denok eta oso ondo pasatu dugula eta nik uste ondo dauela, ondo, ondo. Horra, nahi, ikusi zaitugu batak zure bikotekideak begiak estalita zituela, zuk estalita bera zuri txistuka eta pixka bat hor atzean gelditu zarela, etzen nion ongin zuten edo. Hori da, hori da. Niri tokatu zitzai denean, egona zizildu barik, esaten eta bera itxin zauen poliki, ero gutxi eta galduta. Galduta. Zein izan da bikote gehien gustatu zaizuen jolasa gaurkoan? Bueno, hau... Aulkina igual. Aulkina be bai, baina beste be ondo onda, bai. Nik uste hori kintxuen arteko lehiaketa hori gogorra izen dela, eta, bueno, uste ondo pasatu dugu. Bueno, bikote, eskerrik asko, umore honez abiltzate, eta ondo ondo segi pasatzen gatzako jaietan, eskerrik asko. Zuei, zuei, dugu, bai. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Etxu, kuadrilen edo, bueno, herritarren arteko jolasak egin dituzu aurten, zu parte hartzaileetako bat, nola joan dira? Oso ondo, oso gustora. Hain bat proba ezberdin egin dituzu ez, zein izan da zure gustokoena? Platanuena, bai. Tramparik egin duzu? Bueno, apurtxo bat. Platanuena ipatu duzu, zer egin behar zen platanuarekin? Ba, ipurdixena ez hartu platanue, eta horrekin takarraren buelti emun da ondoku behi pasau, bai. Ondo, onda, politxe izen da. Gaineko lehiakideak trampak egiten ikusi dituzu? Betxat bentzau, baina, seguro inabila. Orduan denak zuzen portatu dira. Bai, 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 gustora, ondo. Eskerrik asko eta primera pasa jaietan. Eskerrik asko. Festak eta parrandak aurrera segitzen du, baina aurrera jarraitu alizateko indarrak ere hartu behar izaten dira. Eta urten, urtero moduan, herri afaria egin dute Gatzagarrek pilotalekuan, beraiek herritarrek prestatutako afariarekin. Bikote, beste behin hementxe, lehen gatzagako jaietako herri afarian egin dugu biokin topo, zemo zabiltzate? Oso ondo! Oso ondo! Primera! Zuek urtero totzen zarete ona, baina gatzagarrak bazarete? Bara, klaro, lau mazarrekuek, topetuek! Hombre, eta zemo duz dihoa bixamona, atzo jaiak hasita? Boa, kristona gaur! Kristona dukotzu bixamona! Baitzen boleta, Nacho! Eta, eta zen uten saririk edo ez? Apez, guk ezebez! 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 Bueno, eta zemo duz dihoa urtengo afaria? Oso ondo. Zer rafaldu duzu ez duen? Ba, ensalada mista eta txuletillas eta saietza. Eta zuek ekarri duzu afari hori? Hemen prestatu daue. Ensalada gu. Danon artien, Andra, danon artien. Gaurko afaria herritarrek bertako gatzagarre prestatzen dutelako, ezta? Batzuk prestatu jatekoa, beste batzuk zerbitu. Partizipau itxen dau danok. Bueno, hemen ikusten dugu sabela bete duzuela, estarria ere busti duzue. Hombre, claro, bueno, ikusi, zen bat ardoela handa. Nahikoa berutu duzu orduan barrena zuek gero afaldutakoan kantuan egiteko, dantzan aritzeko. Hombre, bai, oina tope. Zerre ingo duzue behin sabela betetakoan? Dantzan. Eta norekin? Ah, bueno, hori, a ber, mutil guapu eta gaztia topo biau. Bueno, hemen egongo daukera eta bilatuko duzue baten. Hauke tortizien. Horrik gaur deskanso emango diozu orduan, ez da? Bueno, abikote, eskerrik asko, segi irribarri horrekin ondo pasaten, eta ia datorren urtean ere, bertan elkarri kosten dugun. Eskerrik asko. Zauri, eskerrik asko. Eskerrik asko, eh? Bueno, hemen txe. Bueno, bata bestearekin burrukan zabiltzatean.
Bai. Hemen parean dauzkazu diogek piskatxoa zirikatu egiten zaituzte. Bastante, bastante. Bueno, hemen zer esaten dizute ba, txintxatzeko? Ba, ez dakit, ba. Gauza bota, gaztetxo honek eta ume bezala, ongi portatu zareten baian, ala bat adesteari ogi pusketak eta botatzen ibili zarete? Kortxuek. Ogi pusketak ez, baina kortxue bai. Bai. Kortxoak, orduan ez darri asko guzti duzuelako. Eh? Kortxo asko badukazu ezoberan ez darri asko guzti duzuelako. Bai, hori be. Gehiegi? Bueno, ez, apunto. Bueno, hemen txelein gatzadako jaietako afarian. Urtero etortzen zara zu ona edo? Bai, urtero. Eta norekin etortzen zara? Ba, aiztakin, baina mendik aurrera igual ez, baina... Gaurkoan azarretu egizarete ala. Baina, oinarte bai. Bueno, hemen aukiak utxik ikusten ditugu, baina hauek bete beharko dira ba. Bai, bizakit. Ba, hanka industria dana. Hanka egin dizue. Ba, egin hemen ikusentzulei deia urrengo urterako etor daitezela zuen ondora afaltzera. Ja, baina oin fan die. Fan indie. Zuek ikusi eta fan indie. Gurekin beldurtu dira ordua. Claro, oinarte horregonta, baina... Hirukote, hemen txe, maiaren bueltan egin dugu zuekin ere topo. Bi gatzagar eta aretsabaretar bat, ezta? Bai. Zure lagunak garri zaituzte gaurkoan ona. Bai. Gatz bidetik etorri zara tipitapa bertaraino? Ez, autobusean. Autobusean zintzo, ezta? Bai. Bueno, hemen txe, maia garbi ikusten dugu. Horrek esan nahi du, zintzo, afaldu duzuela eta sabela guztiz bete, ezta? Bai, jandu dana. Zer afaldu duzu? Ba, ensalada eta gero aragisa eta ona. Ona zegoen kontatu hemen lehintz gatzagan ze moduzko sukaldariak daude? Bai, oso onak. Bai. Seguru? Bai. Kristo meritua, Sukaldo meritua zergati? Bai, ba, super ona zagoelako dana. Eta torren urtean agian zuek iruro prestatu beharko duzu, Ez dut uste. Ez duzu duze? Eta zuek izango bat zinateke sukaldariak, zein menu prestatuko zenukete gatzagako jaietako afarirako? Iguala, hau perfecto da. Zen duten berriztuko, ez dakit ba kroketa batzuk egin, edo oliaskoak egin, edo... Urtero iguala eta horrek triunfa bitxea beti. Orduan urteroko menua da hemen ohitura bihurtu dena ere bai. Hola. Hirukote, afalduta gero erromeria dago. Dantzan ikusiko zaituztegu? Claramente, hor, dana emuten. Erromeria zaleak zaretelako ordua. Bila bat. Eta irun eskaguz gazte hauek nola ematen dute dena erromeria baten? Ba, dantzan betiko kantu egin ta hola. Orduan, prestatu da etorri zarete kantu guztiak errepasatuta, beroketak eginda gerria mugitzeko eta guzti. Bai. Bueno, bairukote, nongo jaiak dira onenak? Atxabaldakoak. Seguro? Gatzabakoak. Harri, gelditu dadila. Boskote, zuek ere hementxe, maiaren bueltan ikusi zaituzteko, baina zuek gatzagarrak ezarete, ez da? Ez. Nondik etorri zarete zuek? Eibartik. Etorri zarete. Eta gaurkoan gainera zuek, hemen maian jarrita duden guztiak aulkitik altxa eta dantzan eta kantuan jarriko dituzue? Espero baiet. Guri esan digute zabela bete dutela, indarrak hartuta daudela eta prest daudela erromerian guztia emateko. Bai, hori da. Uste duzu, hala izango dela? Bai, bueno. Zein kantu joko dituzue zuek gaurkoan hemen? Ba, batez be erromerian jotzen diren kantu martxosuak eta gero ba rockero batzue bai eta ba kantu feministaren bat be bai joko dugu. Serio samar zaudete hemen gatzako jaiak izateko? Ondikane hasi ingara. Hemen. Bueno, afaltzen, zabela betetzen zabiltzate, ez da? Eta zer moduz dijo afaria? Oso ondo. Oso gustora ongara. Hemen gatzagarrek afaria primerakoa prestatu dute ordua. Abai? Bai. Lehenengo aldiz etorri nesena gaur, eta oso gustora noia. Nortzuk etorri zarete zuekona gaurko gatzagako jaietako afari honetara? Bueno, atzo sortu zan aukera eta onartu egin genuen da... Etorri gara, hemen gara. Eta zer moduzko giro aurkitu duzu bertan? Ba oso animo zuen. Gazte jente askokin eta gazte hartien beti dago ambiente gehiago. Gukia ambiente hori. Behin zabela bete duzuela orain begira hemen. Parrapaz taldekoek erromeria egingo dute. Zuek ere joango zarete kantu honetan dantzan? Kantu ez tekepe dantzan bai, eh? Dantzan bai, ez da? Eta norekin egingo duzu dantzan? Bueno, bat ematek gure badagoen, ni hozen ikien presnau. Hombre, hemen herritarrazko daude eta debago egin darrugari,
nork edo nork nahi izango du zurekin dantzan egin. Ba, ingun hauk be. Bueno, bikote, eskerrik asko, segi gozatzen eta ondo pasa Leintz Gatzagako Andra Maixetan. Zer moduz boldatzen zarete zuek bolotan jolasten, ondo? Bai, ba gaurkoan beste behin Leintz Gatzagan hain maitatua den bolo txapelketan izango gara gaztetxoenekin jolasten. Hiru bi bat, bagoaz! Unai eta Igor, zuek ere, nor baino nor robe aritu izan zarete gaurkoan Leintz Gatzagako jaietako bolo txapelketa honetan, ezta? Bai. Bueno, esan moduz joan zaizue. Ondo. Asmatu duzue boloa bota eta hor dauden bukaerako makila horiek trak lurrera botatzen? Zoritxarrez ez. Zoritxarrez ez? Nik hiru bota dituzu. Eta zuk, zenbat? Nik bi, baina ez doti nor gauza bat egin behar zena. Zein arau daude ero bolo txapelketa honetan edo nola bota behar da boloa baliogarria izateko zuek egin duzuen tirada hori? Ba, zulu hau da zen tokia kanporuntz, eta gero jobi dago egurran, egurran. Hasi iran egur badago eta boloak egur hori ikutu behar du. Ez baldin badu egur hori ikutzen, kale da tirada hori? Bai, eta gero ba, segitu behar dugu hemendik eta ba, bolo hieman. Matixa, bueno, motxila batekin ikuste zaitugu, baina gaurkoan ez Gatzagara oinez etorri zarelako. Bolo txapelketan irabazleetako bat izan zarelako, ez da? Bai. Bueno, nola animatu zarazu gaurkoan jaietako txapelketa honetan parte hartzen? Bazke Gatzagakoan azenez, ba, nire gurasoak bai hemen lan itxen dugu eta horan, eta ba, esante guztie jaizetara etortzeko, eta bani apuntatzen azenez. Bueno, bola hartu duzu, pixua dauka, eta indarrazkokin bota behar da, edo nola bota behar da, bertan dauden makilatxo horiek lurrera erortzeko? Makurtu eta bota. Horrela segin duzu, eta zer eskuratu duzu zari moduan? Motxila bat. Pospozik orduan ikastolara bueltarako badaukazu liburuak eta estutxeatan onera eman, ez da? Bai. Bueno, Matixa, pospozik zabiltza, esan duzu ekitaldi guztietan parte hartzen duzula Gatzako jaietan, ondorengo ekitaldietan ere parte hartu eta ondo pasa. Jaietako azkenengo egunean eguzkia ere atera da eta eguraldia lagun baita herritarrak animatu ere Gatzagako plazara herrikirolez gozatzera. Aimar, Leintz Gatzagako jaietan hementxe bertan herriko plazan izan zarete, herri kirolak egiten zeu harriarekin gaurkoan. Bai, ala da, bai. Zemoz joan da gaurko plaza hau? Bona, ondo, ondo, inoiz etorri gabe non plaza honta, eta ondo, leku oso polita, eta jendi ere, ba, jendien berotasun ere goxua, eta ondo, gustora. Txe, 200 kiloko harria, 150 kilotako ekarri dituzu, gaurkoan zer da bertan egin duzuna? Bueno, ba, azteko, 200 kiloko harria bi altxaldi eman dizkiot, gero 150 erretangular zaharrai 2 minutuko saio batian 8 altxaldi. Gero 125 kubiko ibilideu, hirugarrengo harria. Eta ari eman dizkiogu 13 altxaldi. Eta gero ba, bolakin ohitura dan bezala agurra indet bai. Bueno, hortxe, lan bikaina egin duzu gaurkoan. Egindako lanarekin, lortutako maitzarekin gustora zoaz zain marremen Gatzagatik. Bai, gustora, gustora, bai, gustora. Bueno, ba, eskerrik asko.
al baldin baduzu ospatu, Gatzagan gaur jaiak dira eta behin lan egindakoan, eta bestela, ondo segita, ja, datorren urtean ere, menbertan plazan, errekiroletan bat egiten dugun. Mila esker. Hementxe, Herrikirolak Gatzagako jaietan, Aizkoran, harriarekin baita, nola ikusten da ari zarete? Bueno, gustora gara gaintzat, behira, gustora, bai. Gustoko dituzu orduan zuek Herrikirolak, ez da? Bueno, beti hortan txegibriak geure eta lan egin eta... Eta ibili zarete zuek Herrikiroletan, Herrikiroletan? Ikusten. Hortxe, Aizkoran ari dira, harria jasotzen, nola ikusi dituzu hemen egiten ari diren honetan? Bueno, jakuskizen hona bai, behintzat ematen da. Xuban, Herrikirola protagonista, Leintz Gatzagako jaietako azkenengo egun honetan, Aizkoran aritu zarazu, ze moduz joan da gaurkoan Herrikirole txapelketa erakustaldia egin duzuen lan hau hemen bertan plazan? Bai, gustora ez. Bastante lan lehenuen aurretik eta eguzki honekin pues, gogorra egin da. Eguzkia orduan kontrarako izan duzue gaurkoan? Bai, badago bero bastante eta bueno, Itzerditu zara, ez zara bakarrik aritu gainera aitarekin etorri zara. Aita eta biok ibili zarete Aizkora, nola ibili zarete gaurko honetan? Ba, gustora oso parekatua egon du gara. Aitak nik baino lan gehiago zeukan, altueran ibili delako, eta gustora. Aipatu duzu aita altueran ibili dela, gaurkoan zehazki zer egin duzu hemen bertan plazan? Abiadura proba bat egin dugu, aitak 5 metroko altueran moztu du vertikalean eta gero lan luze egin dugu 5 egurrekoa. Bueno, gustora bertan lortutako emaitzarekin, egindako ekinaldi honekin. Bai, nahiko gustora. Bai. Aita alazu, nor moldatu da hobeto. Orain beak ez digula entzuten egia esan guri. Aitak. Bai, irabazi dit ta. Bai. Irakasle ona da aita orduan. Bai, oso ona. Ohitura da Otxandiotik Otxandiobarrak Leintz Gatzagako jaietara oinez etortzea. Aurten ere halaxe egin dute. Eta bigarren urtez Gatzbidean barrena tipitapa iritsi dira. Aretxabaletar eta Eskoriatzarrak bertara Leintz Gatzagara baita behin iritsitakoan mailaren bueltan bildu dira paella erraldoia dastatzeko. Miren, Otxandiotik etorri zarete, beste behin Gatzagara, oinez gainera, ezta? Oinez. Zer moduzko ibilaldi izan da urtengoa? Ondo, eukidu lanparra purtxo bat. Bai, ondo, egonda oso ondo markautu. Bai, ez zarete galdu, ardi galdurik ez duzu bidean utzi. Ez. Ixez, atzenengo zatitxuen galdu ginen. Bai. Eta orantxe hementxe, maiaren bueltan bildu zarete, bertan prestatuten paella erraldoia sabela betetzeko. Hori da, bai. Eta aurten, sorpresa, ze postrea daukagu plana. Baina zuek ekarri duzuelako, mire. Bertan, hemengoa. Iaz, paella bakarrik, aurten paella eta plana.
Mari, zeu ere, Otxandiotik etorri zara, Gatzagara, Jaietara, ohitura da Otxandiotik ona, oinez etortzea, ezta? Bai, bai, bai. Alegin egiten dugu, alba da, lanagaitik eta urtero etorten, eta bueno, asteburuetan, bueno, gaur egungo desa, gaur egunien moduen, ba, jente asko etortzen ga, baina aste barruetan, ba, zoritxarrez, ba, nabaritzen da, ba, jente gehiago etortzen garen. Gaurkoan, igandea da, jaien azkenengo guna, mordoskatxo ba bildu zarete, gutxi gora bera badakizu zenbat etorri zareten, Otxandiotik ona Gatzagara? Bai, gutxi gora bera, bai. Uste dut, txartelan eskaeran, unda piko luze bat, eta gero badakit, Otxandiotar asko tabernetan daduzela eta hori. Ha, eta aurten, etorri gara, basotik azkenengo tramoa, eta garbitu indabe, bereziki guretzako. Zer, ospatzen duzu gaurzu? Ba, urtegune. Urtegune. Urtebetetze eguna, eta hemen mai honetan igartzen da batzuk paila bakarri daukatelako jateko, baina zuek urdaiazpikoa, piparrak, denetarek arri duzu. Apur bat, egune pasatako ona, ondo pasatako, ba, inibida bolako diferentzia apur bat, ez? Eta zomo duzit joaz, hemen zure urtebetetze eguna, lehintz Gatzagako jai. Elegante, erdo. Zer bazkaldu duzu ezue? Gu, arrozoa. Arrozoa eta bintxe deuna. Piper batzuk eta... Eta behin zabele betetakoan parranda hon batekin borobilduko duzu gaurkoan zeure urtemuga eguna. No, parranda... Bueno, neurrian, tamainan. Hori. Segun zelande doien, ba, bueno. Suabe. Bueno, ba, eskerrik asko, zorionak. Eta ondo pasatu, Andra Baixetan. Eskerrik asko. Bihar amuna etorri aurretik, atxeden hartuko dugu eta paella dastatuta agurtuko ditugu aurtengo Lehintz Gatzagako Andra Maixak. Adi baina, laizter etorriko dira eta San Miguelak Debagoienera bertan ikusiko dugu elkar. Bitartean, ondo izan!